Barakaldon Euskaraldiaren edizio berri bat bizitzeko prest gaude. Euskaraldiaren edizio berri bat hasiko da Barakaldon, maiatzaren 15-etik 25 bitartean. Udalak ekimen honen edizio berria aurkeztu nahi du gaur goizean, eta hemen gaude, ikusten duzuenez, udalean ordezkaritza dugun alderdiko politiko guztietako ordezkariak, Euskaraldiaren antolakuntzan lan egiten duten pertsonetako batzuekin eta Euskaraldiaren aurtengo ordezkaritako batzuekin batera. Helburua zein da, euskara ikusgarriago egitea eta kaleko erabilera sustatzea. Edizio honetan, 31 jarduera antolatu dira doan, auzoetako eta familia osoarentzat. Jarduerak maiatzaren 6-tik 25 egingo dira, Euskaraldia euskara kalera ateratzeko aukera bada, konplexurik gabe. Une ezin hobea da euskaraz hitz egiteko eta Barakaldo ere euskalduna dela erakusteko. Barakaldok Euskaraldia ospatu du 2018 garren urtean martxan jarri zenetik. Ordutik 8.000 lagunek baino gehiago hartu dute parte bere gain ahobizi edo belarri prest rolarekin. Urte hauetan praktikatu duten pertsona gehienek ahobizi gisa egin dute. Parte hartzaileen izena emateko orain ja zabali daukagu eta egin behar da euskaraldia.eus webgunean. Barakaldarrak animatu nahi nituzke euskara uste baino presenteago dagoela eta euskaraz ikasi lan egin eta gozatzeko aukera dagoela erakustera, datorren ekimen politonetara izena ematera, gonbidatu nahi nituzke. Oraingoz, 2.200 pertsonak baino gehiago eman dute izena eta 95 toki entitatek lagunduta. Programazio zabala prestatu dugu guztion laguntzaz. Lehenengo jarduera maiatzaren 6-an izango da. Naiz eta 15ean hasi Euskaraldia, baina guk ja prestatu dugu 6-tik. Herriko plazan egingo dugu, 5:00-etatik aurrera, puzgarriez, aurrentzako tailerrez, familia jarduerez, erraldoien kale jiraz eta Mikel Pikasa eta Aritza Rodriguezek Barakaldarrek ekitaldiari buruz egingo dute aurkezpena eta orduan gozatzeko aukera izango dugu. Maiatzaren 10-ean ekitaldiak Lutxanara iritsiko dira, Lube plazan aurrentzako ekitaldia izango da, 11:30 aurrera, Euskaraldia badator eta dinamizatzailea Alasipo izango da. Maiatzaren 14-an Euskaraldiaren jarduera bera, baina Gurutzetara iritsiko da. Hau 6:30 aurrera izango da. Maiatzaren 15-ean, Herriko plazan ja hemen, 6:30 aurrera, ekitaldiz beteriko arratsalde bat izango dugu, aurkezpena izango delako, zuzen ere, Zokelak taldeak indika lainarekin batera egingo duen kontzertuan, hemen Herriko plazan, bertso kale jiraterako da hemendik, Kilika bertso eskola eta musikari Barakaldarren eskutik. San Bizentek Euskaraldiaren jarduera biziko du maiatzaren 16-an, hurrengo egunean eta 17-an bebai. Andoni Tabernaren kale jira musikal batekin, laguntasuna dantza taldearen eskutik, hau 7-tik aurrera. Eta erromeria batekin Elizako plazan, hau ere 7-tik aurrera. Maiatzaren 17-an bertan, baina Beurko bagatzan, erraldoiekin, musikariekin, bertso lehiaketan ere egongo da eta txot, bai? Lanaldia hori 11-etan hasiko da. Hilaren 19-an, San Bizenten ere, Alasiporen eskutik, hau 8-tik aurrera, abez batzez gozatzeko aukera izango da plazan. Eta hilaren 20-an, Santa Teresa plazan, Ibarrakaldu eta Zasibururen elkarten eskutik euskarazko ekitaldi bat izango da kafe baten inguruan. Guztientzako programazioa egiten ari gara, ikusi duzuenez, eta Euskaraldiaren azken egunak Arrontegi, Retuerto, Arteagabitia Zuazo eta Urban Desertu auzoetara iritsiko dira. Maiatzaren 21-ean, Udal Euskaltegiak eta AEKak kafe bat dinamizatuko dute, Los Hermanos Parkean, hau 10:30 aurrera. Hilaren 22-an Barakaldo antzeslekuak bat egingo du Euskaraldiarekin, Idoia Tapiaren Alternation ikuskizunarekin. Hilaren 23-an musika gorri batek Arrontegi auzoa zeharkatuko du, hau 8-tik aurrera, Las Maris BBK taldearekin. Eta gainera, egun horretan bertan ipuin kontalariak izango dira, Lutxanan, 5:30. Amaia dantza taldearen eta bihar taldearen eskutik, tailerra eta auzoan euskaraz eroste kalijira Retuerto auzoan, hau 6-tik aurrera, Erreka Hortu dantza taldearen eskutik.
Bueno, eta ja hurbiltzen ari gara bukaerara, maiatzaren 24an, Arteaga Bidasoa kale jira musikal egingo da Laguntasuna taldearekin, 12etatik aurrera, eta azken egunean, maiatzaren 25ean, Euskaraldiaren azken ekitaldia izango da, Urban Desertu pasalekuan, hori 12etatik aurrera, eta Barakaldoko 4 dantza taldek parte hartuko dute. Bueno, pues nola ikusten duzu, ikusten duzuenez, nahiko programazio zabala da, guztientzako programazioa. Euskaraldiko dinamizazio talde osoa parte hartu izan dugu eta proposamen guztiak onartu ditugu, egitarauan hitza, divertigarria eta batez ere gure hiritik euskaraz bizitzera gonbidatzen gaituena sortu dugu. Horregatik ekintza hauetan parte hartzera animatzen zaituztet, guztion artean Euskaraldia maiatzean Barakaldon bizi dadin. Bai? Osea, ikusten duzuenez, gauza asko dugu, Euskaraldian egiteko. Zergatik gaude hemen badakizuenez, 15ean Barakaldon Euskaraldia egingo da, ez da Barakaldon bakarrik egingo da Euskal Herria osoan. Eta pentsatzen dugu kriston aukera dela, benetan euskararen erabilerari bultzada handia emateko. Badakigu ezagutza badala, hor dago, baina Barakaldon behar dau erabilera eta benetan gure partetik animatu, parte hartu, denon artean lortuko dugu. Maiatzaren 6an egingo da aurkezpena, Barakaldoko Euskaraldiaren aurkezpena, eta, gonbidatu nahi ditugu herritar guztiak parte hartzen horretan. Ni belarri prest naizenez, norbaitekin hitz egiten dudanean, beti saiatzen naiz, nire lehen hitza euskeraz izatea. San Vicente bagatzatik, edozein lekutik, baina bai normalean San Vicentetik. Guk gure aldetik bai Alazipo bezala eta bai Sukelak taldearen izenean, animatu nahi zaituztegu, maiatzaren 15ean egingo den ekitaldi hasiera ekitaldi horretara, eta Sukelak taldearekin momentu gozo bat pasatuko dugu, eta bide batez denok aldi berean jarriko ditugu Euskaraldiko txapak, orduan oso une polita izango da. Animatu. Zer ikusiko dugu? Egun horretan musika, eta jendeak egingo duena izango da, txapa jantzi, bai belarri prest edo bai hau bizirena, eta dantzatu, abestu eta euskaraz. Gozatzeko. Horea, gozatzeko.